Argazki honetan azaltzen da 1970 urtean apaiztu ginaneko ekintza liturgikoa Andoaingo parrokian. Zergatik Andoainen, 6tikan 2 andoaindarra ginelako. Eta gera hemen gauden biok, Manu Beraza eta ni neu, orduan gotzaia zen Jacinto Argaia jauna, eta hemen berarekin dagoena Jesus Mari Mujika seminarioko erretorea zana. Bueno, garai bateko Donostiko seminarian aurrean gaude, gaur egun zergin horietarako ez erabiltzen, baina zuk urte batzuk hemen eman zenituen. Bai, ni aurreneko 2 urteak apaizgai bezala Saturanen. Oso toki polita ordun, geostika nahiko alperrik galduta dagoela iruditzen zait, baina ordun toki salvajea zen. Gu apaizgaia bakarrik, Siriako baserritarran Iskinako puntan eta Guardia Zibilak aurrian. Hori izan antzegoen guztia. Eta gero 2 urtean pasatakuan Donostira etorri ginen, 60. urtean, eta batez beste hemen 70. urtea bitartian, hemen pasan itun 10 urte horiek urte tardi kenduta. Horietatik urte bete Friburgo Suizan ikasten, eta beste urte erdi bat Martuteneko kartzelan. Bueno, hotza behintzat, ustut, galanta pasatzen zenuten hemen. Gela bakoitza geneukanean, bazegoen paetean, hola zulo bat, nondikan antzaz haize beroa sartu behar zuen. Baina, ez badere periodikoz betetzen gendun zen, ataetzen gauza bakarra zen aire hotza. Eta hotza bai eta babarruna jan nahiaina. Zen menu zenuketen orduan? Babarrunak eta babarrunak. Euna junda, euna etorri. Eta babarrun garaia pasazanean, astelenetan babarruna, astartetan lentejak, asteazkenetan garbantzuk. Ostegun ostira larunbata, errepika. Eta igandetan, paella. Bueno, neguan kalefazio moduan ere balioko zuen igual, ez da? Babarruna ondorioak. Horrek usaila bota bai, baina berotu ez dut eta asko egiten duen. Joseba, hemen zer egiten zenuten? Hau zen filosofiako 3 urtetako apaizgaien kapila. 7 jeki eta 8 kapilara. Eta kapilan aurreneko gauza zen egunero ordu erdiko meditazioa. Baina meditazioa bakoitzak berea. Eta horretarako bezperan preparatuta utzi behar ziren meditazio puntuak. Zeri buruz egingo zen hurrengo unean meditazioa eta horrelako gauzak. Gero meza, eta meza bukatutakoan, 5-10 minututarako oea zuzendu eta gosaritara. Eta gero ja, klaseak eta beste gainentzeko gauzak etortzen dira. Ondio, Joseba, espaldiko. Joseba. Ondo. Kardenal jauna, zen moduz. Hola, Pedro Mari. Txema relaiz, edortak hortadi. Juro, gebili zineten hemen, ze oroitzapen dituzue urteaietaz? Nik uste dut nahiko onak. Hemengo giroa oso jatorra zen. Horren mendakat, garai hartan, illa dana erderaz hitz egiten zen. Eta Joseba bai, nik esango nuke euskal zale bat zela. Neurri batian besteak baino gehiago. Ez dakit etxetik antzetor pion hori. Atxak esan zidana, seminarioa sartu nintzanean, esan zidan, seme, karta bat erderaz idazten balimadek etxera, ahaztu gurasua bauzkaken ikan ere, Baina, bai. Bueno, eta nolako ikaslea zen Joseba? Oso azkarra. Esan genezake kursotan azkarrenetako bat. Bai, dudarik gabe. Entzula daukat, gauza buruz ikasteko sekulako errestasuna zuela. Behan begirada batekin, ikusten zuen liburu batean horri oso bat, eta kapasa zen begirada bat bota ondoren, memori zesiz, goitik bera berriro errepikatzea nahiko ongi. Puntu horretan buru jatorra zeuken. Jatorra ez dakit. Ona. Horregaitik ateratzen zenuten, hainbeste matrikula ez da? Bai, nik uste, horiek ere, azkenean irakasleak ere oitu egiten direla, eta beti berdina ematen diotela, arazorik ez eukitzeko. Bueno, gero, 1976an, zuk Friburgora alde egitea erabaki zenuen. Bai, bueno, alde egitea, esan dezagun, 1976an, nik ez dakit hauetako batzuk, baina asko joan ziren hemen esperientziak egitera. Lanera, Josean zuren aia, Parisera juntzan, beste atzu lan egitera, besteak ez dakit zertara, beste atzuk etara joan ziren, beste atzuk ez dakit nora, eta nik edo nintzen
Egi esateko, eta ni zeharran egin behar dut, eta atxari hola eunen batean plantatu nion, eta bueno, igual lanian hasiko naiz da santzian. Lanian hasi, ez erriten ez dakik eta zertan hasi behar dek. Eta orduan, Jose Leon Lasaren bitartez, gure irakasle izan zena, harek ireki zidan bidea Friburgora joateko. Bueno, gero, ezen nuen denpora gehiagirik ere, Euskal Herriera itzuli behar izan zenuelako beste arazo batzugatik. Ez, itzuri egin izan, ez nuelako nire burua gehiagoan Friburgon ikusten gauza bategatikan edo besteagatikan niko bakarrik sentitu nintzen eta erabaki nuen bueltatzea. Gau, 78 zen. 78an etak erailtzen du lehenengo Guardia Zibila. Eta zan momentu bat zeinetan eta batetikan, bestetikan, beste erabateko movimentuak eta abar, toki guztietan eskola sozialak martxan jartzen ari ziren, hitzaldiak, besteak, taldeak sortuta, eta ni horrelako talde batean egoen, eta abuztuaren 14an Andoainen detenitu ninduten, eta Donostira ekarri, egurkada mordoska bat jaso, eta hortik amartuteneko kartzelera, eta gerozko borrokak, eta urte erdi bat eman nuen, eta gero berriro seminariora itzuli nintzen. Bueno, esan duzu, egur desente hartu zenuela. Bai, makilkadak mordoska bat. Baina ez da sekulan esan ni torturatu izan nintzen. Nik ikusi ditut benetan torturatutakoak. Eta gauza oso serioa da. Eta torturatua, benetan torturatua, ez egurkadak bakarrik, hori oso gauza serioa, eta ni ez nahi sekulan atrebitu esaten niri egin zidatena tortura denikan horrela zuzenean. Egurkadak bai. Soldadutzen eta kartzelan egiten omen dira lagunik onenak. Kartzelako zure laguna zeintzuk izan ziren? Batez ere, geroztikan ez dugu tratu ondirikan izan, baina etako liberatua zena orduan Xabier Bareño. Bizkaitarra, Gernikarra. Geroztikan azkenekoz Gasteiz aldean ikusi nuen, largala, tentia, txapela handiarekin, eta zelda berean egon ginen, eta broma artean esan daiteke bioi ardua gustatzen, eta ematen ziguten egunero bale bat, eguardian, aluminiozko basotan, sabin ardua eateko, eta baina kuartillo hori guri gutxitxo iruditzen, eta komandoa montatu behar gendula Errioxa liberatzeko. Ardoarekin ez ginela konpontzen eta horrelako anekdotak. Beste bi Imanol Larzabal eta gero gazte giltzan bere antiguoko lagun bat Javier Larrea eta bileak oso ondo kantatzen zuten, duon. Eta, kartzelan egon arren, alako patxada eta isialdi oso gustagarri izaten zen iluntzetan biakin. Urdina zeru, azpia baizik ez baita. Bueno, 70ean, apaiz egin zinen, eta herri batera joan beharrean, berriro Alemaniara. Bueno, Alemanian zaudela, teologia doktora dut zain zenuen, baina han hartu zenuen erabakia sotana usteko. Hori ez alda kontra esana? Ez dakit kontra esan bezala ikusi liteke noski, nik Alemanian izan nuen krisis izugarri bat. Religioa, bertzaletasuna, dena, munduaren esplikazioa, dena struktura oso bat zen, eta funtzionalismoak, empirismoak eta guzti horrek hankaz gora jarri ziren. Eta emakumezko mundua inorkez? Ez, hori etzan arrazoia. Zan, derrepende, ni aurkitu nintzen, eta irudi bat daukan ere buruarenan, pasian, Alemanian, eta nik ikusi nuen nire izaera, puzle bat bezala, hautsita, pieza guzik lurrean, desordenatuta, eta esan nuen, nik baintzin berdet, nola osatu behar dut guzio berriro, eta ze irudikin eta auta beste. Gero krisi horren barruan, ezagutu nituen emakumeak eta auta beste, batez ere bat, eta horrekin ezkondu nintzen, baina, Hemen zaudeten 3etatik, bik, ez duzue apaiz moduan jarraitu, edortak, jarraitzen du oraindik. Jose Txema, etzan piztu. Etzan aliatu. Neri bai emakumeak asko gustatzen zitzaizkidan eta bedeala konturatu nintzen. Egia da. Eta neri gertatu zitzaidan oso goiz bestiai beranduago. Zenbaitek naiz Joseba kalderantzizkoa esan, nik uste dut utzi dutela bakardadea edo kastidadea nola baita esateko, edo, en fin, konjunto hori
pues hori. Bueno, erlijio kontuetan goraberak izan dituzue, baina kantuan uste dut oso ondo moldatzen zaretela. Hori batez ere txura. Hemen askotan kantatzen genduna, zera Angelusa. Aingeruak Mariari dio graziz betea. Hori zen. Batek Mariari dio graziaz betea, jaingoiko garen semea,